Ondorengo bideo honetan erregeltekin grabatutako une bat ikus daiteke. Bertan, bigarren mailako neska bat ageri da. Egoera hau erabat espontaneoa izan zen. Izan ere, zirkulazio librean ginela, iratik aspertuta zegoela eta ariketaren bat jartzeko eskatu zidan. Orduantxe, biderketak lantzeko egoera topatu nuen eta biderketak zenbaki berdinen batuketak direla ikusi ahal izan genuen horrela. Hemen aurrera jarri behar nuen ez, o boste. Bale. Zer zenbaki hartu duzu? Hiru. Zenbat aldiz hartu duzu hiru? 6. Orduan, 6 aldiz hiru, ezta? Baina, Maiet, hemen jarri behar duzu, jarri zaitez, matematikaren. Zenbat da hori, zenbat? Zenbat lauki, kontatu? Bai, itxomizkatan ezin izan dio. Irati, bukatu aber hori? Abukatu eta berdin. Hiru bider hiru, 6. 6? Bider hiru. Zenbat da? Hor zenbat. Jairo, utziko dugu bere egiten, bale? Ya está. Ya está? Oain beste bat ingo, ez?